Bukatu dira Bageraren 2022ko jardunaldiak. Gure buruari jartzen genion helburua bat zen, euskalgintzatik kulturaz eta komunitateaz hitz egitea, horretarako ekarri ditugu goizaren lehenengo zatian hainbat esperientzia, Euskal Herrian zehar azken urtetan eman diren esperientzia desberdinak, eta horien helburua bat zen, nolabaiteko gogo bat edo piztea Donostiko euskal komunitate mugatu honetan, eta gero maila ingurua oso interesgarri zen da, hausnarketa potolo batzuk egon dira, eta nik hortikan igual azpimarratuko nukeen ondorioa edo saretzearen eta elkarrezagutzearen garrantzia, kulturaz ari garenean kulturgintzaz eta euskal komunitateaz, nola egin behar ditugun sare horien arteko harremanak, elkarrezagutu behar geran, elkar topatu behar geran, eta hor igual topagunearen kontzeptua, ze behar daukagun guzti hori elkar banatu eta elkar elikatzeko. Beraz hori oso balorazio positiboa egiten dugu gaurko goizaz, eta batez ere ea hau izan aletxoa jarri ote duen aurrera begira erronka puntua.